Bueno, egun on, nire izena Nerea da, eta Ainhoarekin batera naiz itunpeko mentoreen koordinatzailea. Ainhoa hor dago beste kamera batean. Kaixo, egun on. Eta gaurko saio honetara gure lantalde osoa gehitu da, eta zuek ezagutu ditzazuen, bueno, Elisa izango da gaurko hizlaria. Jose Luis, Ainhoa eta ni arituko gara pixkat moderatzaile lanean, zerbait behar baduzue eta txateko galderak eta bare ikusten. Jose Mari egongo da bideograbaketa egiten, zuzenean konektatu ezin direnak modu asinkronikoan, bideoa ikusi ahal izateko. Eta gero gure kide den Txomin, ezingo da konektatu beste bilera batean dagoelako. Gure helburua, zuen bidaide lanean lehenengo pauso hauetan laguntzea da. Imaginatzen dut jada informazioa izango duzuela, baina jakin dezazuen, aurten digitalki akreditatu behar gara irakasleak, ez? Eta horretarako, ikastaro ezberdinak daude martxan. Zuen kasuan daukazue A1 eta A2, bai euskaraz eta baita gaztelaniaz ere. Orduan, bidaideoi zuen irakasleen lana zuzentzea dagokizue. Eta horretarako prestatu du edo antolatu du Elisak formazio hau. Bidali genizuen gai ordenean jasotzen den bezala, Moodle plataforma aurkeztuko dizue, honen itxura, balorazioak nola egin, foroak kudeatu eta gero egingo dugu pixkat ikastaroaren laburpena. Eta besterik gabe, hitza emango diogu Elisari. Jarri dizuet, hau ikastaro hau emoteko, Moodlean ikastaro bat prestatu dugu, eta ikastaro horren helbidea jarri dizuet oraintxe bertan txatean. Baita, ikusiko duzue, sartzeko pasahitza, bale? Segundu bat, ze ezin dut orain idatzi, momentu bat. Bale, eta orduen, eta horrekin sar zaitezkete, hala ere, momentu, noa, orain dana jarri behar dut martxan, bale? Eta segun nauen idazten, uste dut ikusten duzuela, ez da, ja, jartzen dau IKDG, erabileraren formazioa, hori da ikusten duzuena? Egin baietz buruarekin, eh? Bai, bai, Bale. Eskerrik asko. Badakizu, honetan inoiz ez da jakiten ea ondo zauden erakusten, ala ez. Bale, hauxe da sartzeko, matrikulatzeko ikastaro honetan, bale? Nahi baduzue sartu Moodlegune urdinean. Moodlegune urdinean, ni pasatu dizuet oraintxe bertan helbidea txatean, eta hauxe da, ikusteko, ikastaro ikusteko, pasahitza. Sartzen bazarete, horrelako gauza bat ikusiko duzue, bale? Eta jartzen da, IKDG erabileraren formazioa ikastetxe publikoen bidaide eta mentoreentzat. Dakidanez, bidaide askok F P-ko edo teknikarien, lanak zuzenduko dituzuen, baloratuko dituzuen, bidaide askok, ja be bai zaudete, beste, no, irakasle institutuetan eta DBH-ko ikastetxeetan dauden ikasleekin, jolín, irakasleak, baloratzen. Baina, ikastaro dana egin behar dugu berdin-berdin, ze egongo dira pertsona batzuk, ezberdinak direla eta ikusi behar dute Moodlearen erabilera. Hala ere, esatea, ikastaroa ez, egingo duzuen ikastaroa, ikasleek egingo duten ikastaroa ez dala, publikan normalean ikusi dan berdina. Ikusi baduzue ja ze itxura daukan, gero erakutsiko dizuet. Momentu bat, segundu. Itxura ezberdina da, bale? Publikoan dagoen, itxura honekin, ezberdina da. Orduan, honi buruz ere hitz egingo dugu ikastaroan zehar. Guzti hori esan da, ja danak zaudetela barruan, hemen dekozue, ze edukiak edo, Nereak esan bezala, ze Barkatu, Elisa, barkatu. ezin dugu Bai. sartu. Probatu orain, mesedez. Eskatu egin dut, bada espada. Ze atzo Bai. Parkatu, niri momentu baten pantaila joan egin jata, eta ezer entzun barik geratu naz. Esan ahal duzu nun sartu behar garen edo errepikatu ahal Bai, txatean, oso ondo. Txatean jarri dizuet, Moodle, ikastaroaren helbidea, bale? Txatean idatzi dut. Bai. Eta da, Moodlegune urdinean, hor Moodlegune urdinean zuek sartu behar zarete zuen helbide eta pasahitzarekin, bai? Baina gero hor, ikastaroan sartzeko jarri dizuet, Bai. Hori, joli, pasahitz bat, eta pasahitza hemen duzue, Eta da lanbide heziketa bidaide. Ez da bat. Bale, entzun dut bat hitz egiten, baina. Da, gonbidatuen sarbidea, Bai. horretan. Moodleen gonbidatuen sarbidea eta pasahitza lanbide heziketa bidaide dana txikiz, Ez, dana segidan. L mayuskulaz, H mayuskulaz, B mayuskulaz. Hitz bakoitza mayuskulaz hasita. Idatzi txatean, mesedez, ez dizut, nik hitz ez dizut ez entzuten. Vale, ya está. ¿Qué pasa, pues? Txatean idatzi galdera, eta ni saiatuko naiz erantzuten, bale? Ah, bueno, eso por Vale, y ahora supuesto. entonces hay que Eta besteok mikrofonoa itzalita. Vale. Bueno, ba jarraitzen dut, bale? <laughs> Bai, jendea badago sartzen ja, batzuk. Bale, horrelako arazorik baduzue txatean idatzi eta Jose Luis eta Jose Marik lagunduko dizuete zuzenean, horretan sartzen eta horretarako daude ere. Bale? Venga, jarraituko dugu orduen ikastaroa saiatuko naiz astiroago joaten. Ikusten baduzu honetan, bueno, ikusi dugu sarreran zer egingo dugun, bale? Hau da, ikusiko zer ikusiko dugun, esan dizuedan bezala, zuetariko askok ja ikusi duzue honelako ikastaro bat, edo moduko aukin zenuten aurretik, baina badaezpadan guztiz errepikatu behar da. Apurtxu bet aldatu dut itxura, baina guztiz aldatu da. Orduen, hasiko gara lehenengo badaezpadan ez duzuen ezagutzen zer dan Moodlegunea eta nun dauden gauzak. Nik esaten dudan dana guztia, bale, dago ikastaroan sartuta. Ikusten baduzue, nik justu ikastaroa jarraitzen dut. Osea, nik azalduko ditudan gauza guztiak daude azalduta, ahal ditudan, bueno, saiatu naz azalpen luzeak emoten, baina, bueno, hor eukingo dituzue guztiak. Orduen, ikastaroaren mahai gainekoa, bale, orduen, hasiko gara lehenengo ikusten ze itxura daukan Moodle batek. Moodle batek beti dauzka atal berdinak, bale? Alde batien, goiko partien, hemen egongo da, zenbat dauden sartuta eta horrelakoak. Goian, honekin, txiki honekin, txikitu eta handitu egiten dugu gure pantaila. Osea, pantaila bera ez ikusi. Hemen klikatzen badut, ataratzen dut menua. Eta ez badut, eta kentzen ematen badut berriro, txikitu egiten da. Orduen horrela pantaila gehiago daukat zuei erakusteko. Jarraitzen badugu hemen goitik, ikusiko dugu hemen, mundutxuko bola baten dagoen lekuan dauzela hizkuntza. Klikatzen badut hizkuntzetan, aukeratu ahal dut euskara, gaztelera edo ingelesa nahi baduzue. Ez du ikastaroa itzultzen. Behin eta berriro esaten dugu gauza bera, baina ikastaroa ez da itzultzen. Ze hitzak euskaraz dauz idatzita eta euskaraz jarraituko dute. Baina hitz, aldatzen dena da, ikusten baduzu hemen jartzen dau área personal, mis cursos, emoten badut euskaraz, jarriko dau aginte panela nire ikastaroak, bale? Baina barruko hitzak euskaraz daudenez idatzita euskaraz jarraituko dute. Baina bueno, horrela ba zuek nahi baduzue, gazteleraz mugitu ahal zaitezkete. Gero, hemen dekogu kanpaiatxo bat, eta mezuak, botatzeko edo jasotzeko lekua. Guk klikatu ezkero mezuetan ikusten dugu ea mezurik jaso ditugun eta baita guk ere idatzi ahal dugu. Horiek pertsonaz pertsonakoek dira, bale? Nik, klikatzen dut mezuaren gainean eta hemen daukat pertsona honen, mezua. Ikusten dut, klikatzen dut bere izena gainean eta irekiko zait mezua, bale? Nahi badut hau, pantaila hau erditik kendu, emoten diot izari. Edo bokadilloari berriro. Bokadilloari emonez gero, nahi badiot erantzun pertsona bateri, klikatzen dut pertsona horren gainean, eta pertsona horren gainean hemen behien agertuko zait edozein txatan moduen, ba zer nahi diodan idatzi, eta ya está, chat baten moduen. Zuzenean da, osea, bera jasotzen du mezua, nik jasotzen dut, mezua. Osea, pertsonaz bakarkakoa. Normalean, ez beti, baina normalean, emailen, jasotzen duzue mezu bat esanez, hemen dagoela mezu bat. Baina hala ere, ez baduzue jasotzen mezu hori, ikusiko duzu hemen buletatxo bat WhatsAppen moduen, buletatxo gorri bat urtetzen da hemen, esanez mezu bat duzuela. Sartzen zareten bakoitzean ikastaroan, Moodle gunean, bale? Moodle gune, berdean, zuen kasuan, sartzen zareten bakoitzean hemen ikusiko duzue zenbat mezu dituzuen. Klikatu ezkero, hemen azpian agertuko dira, eta, irakurtzen dituzue, eta ya está. Azkenik, hemen goian ikusita, dago gure argazkia, gomendatzen dizuedala argazkia jartzea, eta argazki horren barru, eta, argazkiaz gain, profilaren datuak eukingo dituzue. Behar izan ezkero zeo zer aldatu. Zuen profilaren daturen bat, gehien bat argazkia sartu, bale? Hor profilan emoten duzuen eta argazkia sartu ahal izango duzue. Ja, ezkerraldien hemen, interesatzen zaizkigun gauza importanteenak dira, Partaideak ze partaide dauden eukin eskero, ze partaide dauden gure ikastaron apuntauta, baina egia esan da zuek bidaide moduen eta zuzentzaile moduen ez zaizue gauza handirik, ez duzue gauza handirik esaten hori, eta kalifikazioak. Eta kalifikazioak bai interesatzen zaizkizuela, bale? Kalifikazioetan sartzen zaretenean, hemen eukingo dituzue zuen ikasle guztiak eta eurek lortutako emaitzak eta zelan zoazten zuzenketetan. Bale? Bueltatzen naz berriro, hemen, bueltatuko naz berriro ikastarora. Hemen jarraitzen dugu apurtxu bet beruntz eta tituluaz aparte, hemen behian dekozue, apurren bidea deitzen dana. Mugitzeko Moodletik erarik errezena. Segun non sartzen zareten, bide hau luzeagoa edo laburragoa da. Eta zuzenean klikatu ezkero, bueltatzen zarete leku batera edo bestera. Da mugitzeko erarik errezena. Saiatu ez erabiltzen hemen goian dagoen gezi hau. Normalean, hori arazoak ez, baina ez da oso egokia, bale? Erabili behar duzue, erabili behar izango zenuketen hemen dagoen apurren bidea. Mikrofonoaren bat piztute dago hortik? Ondo, guzti hori ikusita, ikusiko dugu justo, zuek, balidatuko duzuen, ikastaroa. Eta balidatuko duzuen ikastaro hori, eta holan, bai bidaide berriak, bai aurretik ja aurreko ikastaroa zuzendu duzuen, baloratu duzuen bidaideek ikus dezakezuenez, hau ezberdina da. Eta orduan ikusiko dugu zelan edo zertan desberdintzen dan bestearekin. Alde batetik, hau da ikastaroaren itxura. Ikastaroaren itxuran, hemen goian, eukingo ditu agerian dauden gauzatxoak. Horretan gehien bat albisteak eta foro teknikoa. Baita kit digitala, gogoratu kit digitalaren bidez aplikazio pilo bat ikusten ditugula, gero ikusiko dugu ondo, bale? Eta gero hemen azpian daude moduluak, egin beharreko modulu guztiak. Ikusten baduzue, dekogu, bigarren gaian, modulu bakoitzean zer aurkituko duzuen. <clears throat> Edozein moduluan sartuta, bale? Alde batetik eukingo duzue modulu horretako foroa. Hauxe da modulu horretako foroa, zuzenean, modulu honi buruzko galderak egiteko. Gero, dekozue, aurre ezagutzetako galdetegi bat. Bai? Modulu bakoitzean bere, moduluaren aurre ezagutzaren, galdetegia. Azpian, bideo pilulak, non da egongo den gaiari buruzko informazioa. Baita ere Barkatu, baina eske, ni behar dut, astiro joatea, ze azkenean non kokatzen diren gauzak, guk ez dakigu non dauden, orduan, mesedez joan zaitez, astirago eta ze nik galduta nago. Ez dakite besteak, baina ni galduta nago. Barkatu. Bai, bai, arazorik gabe baina, gehien bat, bueno, nik kontatzen dizuedana, bale? Baina kontatzen dudan guzti hau badaukazue hor, osea, hauxe zuentza da eta informazio hau dago eta zuek kontsultatu ahal duzue edozein momentutan, eh? Ikusten baduzu, nik nago ikastaroan bertan eta nau jarraitzen hemen jartzen duen guztia. Hemen daude, hemen dekozue zuen ikastaroa, bale? Nik esaten dudan guztia hemen dago azalpena eta, argazkiak eta guztia dituzue, bale? Nik azalpenak emoten doaz baina nik azaldu dudan guztia gero daukazue hemen ere idatzita. Orduen, ni saiatuko naiz astiroago joeten, eh? Baina egia esan da, gero kontsultatu ahal duzu eta lasaitasunez ikusi, horretarako eginda dago ikastaroa, gero zuek jarraipena egiteko eta urtetzen zaizkizuen zalantza guzti horiek berriro ikusteko. Kontua da niri ez zait agertzen hainbat, pestainak esan nahi dut. Osea, ni sartzen naiz eta ja ez dakit non dagoen. Ba, sartu berriro ere, begira, ikusten duzu hemen goian dauzela pestainita batzuk? Bai? Emon plusari eta hortxe jarri, helbidea, Moodlegune urdinaren helbidea, nik emon dizuedan txatean. Eta orduen mugitu ahal izango zara, ikusten baduzu nik hemen mugitzen naz. Bai. Moodlegune urdinatik Moodlegune berdera, ze dauzkat biak irekita. Orduen jarri beharrean bata bestearen gainean irekitzen dozuz bi eta holan mugitu ahal zara ikastaro batetik bestera. Bale. Eta, Saiatu, bueno, eh? Bai, bai, saiatu naiz, hemen nago. Eta orain? Besteok ondo sartu zarete eta ikusten duzu. Ez da, egia da, baten batek ez badu ikusten edo galduta baldin badago esan behar duela, ez? Ze bestela ikastaro ez du ezertarako balio. Osea, ikastaroa balio behar du, danok joeteko aurrera eta danok ikusteko. Ondo, barkatu, Bale, bai? Nik Mintza, nahiago dut ez sartzea, nahiago dut zure azalpena jarraitzea eta gero sartzen naiz eta ez dut uste galduko Bai. naizenik. Bale, bale, ba horrela orduen oso ondo ere. Osea, berez esaten dizuet eta errepikatzen dizuet guzti hau zuen eskura dago azalpenak eta azalpen guztietan jarri ditut mezuak eta dana, ba, gitxi gora bera, entzun da niri entzun ostean, vamos, jarraitzeko, bale? Hor jartzen duen guztia zuen kabuz. Baina ulertzen dut baten batek galduta sentitzen badala, ba, hobeto dala hastea ondo. Jarraituko dugu hemen. Ja, bueltatzen naiz nik. <laughs> Ona, bale, jarraituko dugu ikastaroarekin. Gehiago, zalantza gehiago, bestela hori gauza horiek txatean jartzen badozue, Jose Mari eta Jose Luis dauz hor alkite, zuei laguntzeko eta esateko zelan, edo ezin bada, ba, ikastaroaren amaieran azalpenak jarraitu ahal duzuen moduen, eta gero, ikastaroaren amaieran saiatuko gara horrelako arazoa konpontzen, ados? Venga, jarraituko dugu. Ondo. Hemendik jarraitzen dugu. Hemen daukagu hori, esan dizuet, zuen, hemen, berdean, bale, goikaldean dekozue. Beti eukingo duzue informazio batzuk, albisteak, bale, eta kit digitala. Kit digitalean ikusten dana beti dira, aplikazio pilo bat oso erabilgarriak danak. Orduen, segun zer behar duzuen egin, hori da zuen ikasleei esateko ere, segun zer behar duzuen egin, hemen daude aplikazio pilo bat. Adibidez, IDOaren ariketak egin behar ditudala, eta behar dut, irisgarritasuneko, baliabideren bat. Bueno, ba, begira, irisgarritasunen barruan daukaguz hainbeste, azpitituluak jartzeko, itzultzeko, ez dakit zer, eta hemen daude, aplikazio oso interesgarriak. Baita gainera jarri dizkigute, kit digitaleko taldekoak, jarri dizkigute, pistak emoteko, emotikono batzuk. Erlojutsua ikusten dugunean, erloju bat da denbora gitxi, erloju bi, ez dut dela hola, erloju bat denbora gitxi, erloju bi denbora gehiago, bale? Aurpegian, ba, bueno, segun zer den, ba, mundutsua jartzen danean, ba, izaten da, lotura badala, eta bueno, emotikonoak jarri dizkigute errazteko zelan topatu informazioa, bale? Eki digital horretan dekozu pila bat. Baita ere, SOSekoa oso ondo dago, ze kontatzen dizuete zelan erabili ia gauza, ikastaro honekin lotuta dauzen ia gauza guztiak. Ondo, hori alde batetik. Eta gero, hemen behien ditugu moduluak. Modulu baten sartzen garenean, zer aurkituko dugu? Goiko aldean, hasiko naiz berriro, foroaren, foro modulu horrekin lotuta dauden galderak erantzuteko. Bigarrenean zer aurkituko dugu? Modulu guztiak itxura berdina daukate. Bigarrenean aurkituko dugu aurreezagutzaren, testa. Egiten dugu, gero dekoguz bideopilula batzuk non gaia kontatuko diguten. Bideopilulak ikusi ostean baita ere daukagu, hauxe bideopilula hauek, aurkezpen baten oinarrituta daude. Ba, hemen azpian aurkituko duzue, aurkezpen osoa. Eta aurkezpen osoa irakurri ostean, baita bideoak ikusi ostean, eukingo duzue berriro ere, test bat ikusteko ea zenbat ezagutu edo barneratu duzuen informazio berri guzti honekin. Baten batek mikrofonoa irekita dauka, bale? Orduen, horretaz aparte, bigarren moduluan adibidez, horregatik hartu dut bigarren modulua adibide moduan, bale? Bigarren moduluan eskatzen da foroan ekarpen bat egitea. Orduen hemen dago ekarpen hori egiteko lekua eta zuek, bidaideek, zuzentzaile moduen, horko interbentzioak irakurri eta baloratu behar izango dituzue. Gero ikusiko dugu zelan egiten dan balorazio hori. Oso erreza da, ez arduratu. Gainera, saiatu gara, ahalik eta errezen jartzen, eta bueno, gainera oso ondo onartuta dago irakasleen artean ikasle, kasu honetan. Artean gustatzen zaie gure balorazioak hor ikustea. Ikusiko duzue. Bueno, eta gero amaieran ditugu atazak, bale? Segun ze ibilbidekoak, badaude ataza bat, ataza bi, bale? Eta azkenean material osagarriak, gehiago jakiteko. Ataza baten sartzen garenean, edozein atazan sartzen garenean, alde batetik daukagu esan dizuedana dala, apurren bidea. Apurren bidea dago hemen goian eta esaten digu non gauden. Kasu honetan A2 ibilbideko bi bat atazean. Oso txiki ikusten duzue, baina nik irakurtzen dizut. Eta, hortxe egongo banintz, adibidez, hemen jartzen naz, bale? Nau egingo dut holan, sartzen naz, hemen, eta hauxe da ariketa. Eta hemen ikusten baduzue, azpian jartzen naizen bakoitzean, azpimarratu egiten da. Hau da, nik nahi badot, A bi, A, A bat ibilbidetik, bi bat atazatik. Joen ikastarora zuzenean, klikatzen dut hemen, eta ja agertzen naiz ikastaroan. Ze gertatzen da egiten badau gauza bera atzerako geziak emoten? Ba, atzerako geziak emoten egiten badot, ba, joaten naiz lehenengo atzera, gero atzera, bale? Dana da. Orduen, hoberena zer izaten da? Mugitzea apurren bide horretatik. Gero, zer eukingo dugu? Baita ere, hemen azpian dago, atazaren deskribapena, zer egin behar den. Bale? Saiatu gara ahalik eta azalpen gehien jartzen zer egin behar den horrekin. Azpian adibideak dituzue. Zer, eta adibide batzuk, erabilerari buruz. Baita gero, azpiago daude zelan egin entregak. Bale? Zuen ikasleei esan behar, ikasle gogoratu, zuen ikasleak ikastetxeko irakasleak dira. Hemen dago jarrita, hitzez hitz, zelan, pausuak jarraitu ezkero, zelan egin behar den bidalketa bat. Bale. Eta bueltatuko naiz hona, ze dago markatuta karratuen bidez, bale? Hemen ikus dezakezue zuen ikastetxea. Hemen aukeratu behar duzue, klikatzen duzue hemen eta aukeratzen duzue zuen ikastetxea. Eta horrela zuen ikastetxeko ikasleak bakarrik ikusiko dituzue. Ikusten baduzu hemen jartzen dut, partaide guztiak. Hau da, gaztelerazko A1 ibilbidekoa, osea, oso ikasle gitxi dauz, honetan. Gehienetan daude 20.000 eta holan, baina hemen oso gitxi daude. Gazteleraz eta gainera A1 ibilbidean, ba oso gitxi. Bueno, ba hemen daude partaide guztiak. Baina nik aukeratzen badut bakarrik, nire ikastetxekoak aukeratzen baditut bakarrik, ba ikusiko dut partaide bakarra daukadala A1 ibilbidean ikasle batekoa eta ea zerbait entregatu didan edo ez. Bale? Hor arte, ondo. Hemen ikusten dugu datuak, eta hemen gure ikastetxea. Eta gero, zuzenketekin hasteko, hemen dagoen botoi gris honi emotea da nik gomendatzen dizuedana. Ariketa bakoitzean. Bueltatzen gara ikastarora. Orain, atazen zuzenketarekin hasiko gara. Ikusi dugu ze itxura daukan ikastaro berria. Atazen balorazioa egiteko. Atazen balorazioa, dana esaten dizuet, Gauz, beti bezala, dana jarri dizuet aurkezpenen bidez, ez galtzeko, izateko danak bardina, osea, arazorik gabe ibiltzeko eta dana. Zer egiten dugu? Aukeratzen dugu ze ataza nahi dugun zuzendu, eta ataza hori, zuzentzeko emoten diogu ikusi danak edo ver todos los envíos, segun gaztelerazko edo euskarazko bertsioa duzuen. Horren barruan zaudetela, emoten diogu kalifikazioa deitzen den botoiari. Orain erakutsiko dizuet, martxan, praktikan. Kalifikazioa botoiari emango diogu. Eta sartuko gara kalifikatzen. Nahi badugu bakarrik ikustea batzuk, bueno, orain esango dizuet hori, bale? Era errezena hori da, kalifikazioa emoten duzu. Eta kalifikazioa emoten duzunean, hemen urtetzen zaizu, urtengo zaizkizu, baloratzeko errubrikako eremuak, eta orduen guk bai edo ez, betetzen duen edo ez duen betetzen klikatu behar dugu. Klikatzerakoan, nota bat agertuko da, hemen azpian, gorde eta punto. Gomendagarria feedback bat jartzea, hau da, azaltzea pertsona horri, esatea pertsona horri, zerbait egin duen lanari buruz, ze danoi gustatzen zaigu irakurtzea, ba, zeo zer. Baina feedbacka, zelan egin feedbackak eta zer jarri feedbacketan, zure eta moduko zeo zer dugu, hori erabili ahal duzue, edo bestela, zuen kabuz idatzi ahal duzue, nahi duzuen esaldia edo azalpena pertsona honen, lana baloratzeko. Bale? Orain ikusiko dugu guzti hau, esaten dizuedala daukagula hor, idatzita, bale? Ikusiko dugu ikastaroan bertan. Honarte, osea, gaude moduluan. Moduluan aukeratzen dugu ataza, adibidez, bigarren hau. Hartzen dut, ez, hau da justo, barkatu, hau da foroaren, hori gero ikusiko dugu, ze nahi dut, hauxe. Joaten gara atazara. Sartuko naz baten ikasle gehiago dauzela, ze hemen A bat ibilbidea eta gazteleraz oso oso ikasle gitxi daude eta posible da hutsik agertzea erdiak. Orduen mesedez sartuko naz beste baten. Zer da, 30, 31, 30, bai, izango da 33. Espero dut. Bai, joe, kasualidade, bai gazteleraz. Barkatu, ez. Momentu bat, hemen. Ez, jolin. Barkatu ze, ez dakit zein dan euskerazkoa. Hemen, begira. A2 ibilbideko euskaraz, eske hor, bai, ikasle gehiago eukingo ditugu. Bale? Adibideak ikusteko errezago ikusiko duzu. Sartzen gara moduluan. Aukeratzen dugu ataza. Eta tasa horretan, ikusi, dekoguz 206 pertsona apuntauta eta 83 pertsonak ja bidali dute lana. Baina nik danak ez ditut zuzendu behar, zuek bidali moduen ez dozuez danak baloratu behar. Zeintzuk baloratu behar dituzue zuen ikastetxekoak? Adibidez, IES Eibar, esatearren zeozer. Bale? IES Eibarren dago pertsona bat eta ez du ezer entregatu, ba, ze ondo. A ber, begira hemen. Dekoguz 18 partaide IES Tarraoben, bale? Eta horko bidaideek, hortxe dauka. Partaideak 18, eta bidali dituzte 8 lan. Nola, hemengo bidaide, osea, eta hortxe zenbat faltatzen zaizkit oraindik kalifikatzeko? 8, normala, ze gaur ikusten duzu zelan egiten diren zuzenketak eta bihartik aurrera hasiko zarete benetan zuzenketak egiten. Bale, hemen gaudela, emoten diogu ikusi bidalketa guztiak. Bi aukera dituzue. Hortik esango dizuete kalifikazioa emon ezkero sartzen zarela kalifikazioetan, baina esango dizuet zergatik, ikusten badituzue bidalketa guztiak zuzenketa errezago egingo zaizuen. Sartuko naz honetan. Ikusi bidalketa guztiak. Hemen daude bidalketa guztiak. Baina zer gertatzen da hemen? Hemen filtroak ditugula. Bestean sartzen bagara, kalifikazioa ikusten badugu, hemen ez daude filtrorik. Zuzenean lehenengoak, zerrendan dagoen lehenengoaren, lana urtetzen zait. Baina nik nahi dut aukeratu filtroen bidez. Zergatik nahi dut aukeratu? Alde batetik, esan dezakedalako nahi ditudala ikusi zerrenda honetan bakarrik lana bidali didatenak. Ze guzti hauek ez dutela lanik bidali, pues hor konpon, eurek jakingo dute noiz bidaltzen duten edo ez, baina nik bidaide moduen egin behar dudana da kalifikatu bidali dituztenak. Horretarako, hemen iragazkia jartzen duen lekuan, aukeratzen dut bidalita daudenak. Aukeratzen dut bidalita daudenak eta hemen ditut bidalitako guztiak. Zuzenketa asko egin dituzuela eta ja bakarrik geratzen da kolgau bat, igual beranduago bidali didala edo zeo zer, hartu beharrean bidalita dauzenak, aukeratzen dut kalifikazioa behar dituztenak. Orduen, kalifikatuta ditudanak ja desagertu egingo zaizkit zerrenda honetatik, ikasleek ez dira desagertzen, da filtro bat. Orduen, hemen agertuko zaizkit bakarrik kalifikazioa behar dituzten ikasleek. Eta errezago, ja hauei bai, ja badakit hauek direla, kalifikatu barik dauzenak, eta hasiko naz kalifikazioa egiten. Orduen bai, emoten diot kalifikazioari. Bale? Kalifikazioari emon ostean, zer ezberdintasuna dago, Digikurri ikastaroarekin, kasu honetan. Ikastaro honetan ez dute lan potolo bat igotzen. Igotzen dutena beti da URL bat. Bakarrik hori, eta da portafolio bat. Eta portafolio horretan informazioa gure eskakizunak egongo dira. Orduen, kasu guztietan sartu behar naiz portafolio horretan. Ikasle hau hartuko dugu, eta ikasle honen, portafolioan sartzeko bi aukera ditut. Hauxe, urdinez agertzen bazait, zuzenean estekatute dago. Beltzaz agertzen bazait, da nik aukeratu egin behar dut. Hau da, bi klik egin behar ditut gainean. Bale? Osea, urdinez badago, emoten diot eskumako botoiari, eta urtengo zait, barkatu hau kenduko, eta osea da gerorako, urdinez badago, eskumako botoiari emonda esaten diot ireki orri berrian. Beltzaz baldin badago, klikatzen dut bi aldiz, eta orduen eskumako botoiarekin esaten diot ireki fitxa berrian. Zergatik fitxa berrian eta ez ireki lotura? Zergatik eskumako botoiari emon eta orduen ireki fitxa berrian? Ze esaten badut ireki lotura zuzenean, hemen goian Moodletik urtengo da eta sartuko da pertsona honen, genialia, edo portafolioan. Eta zer gertatzen da horretan? Ba, nik zuzendu ostean, ireki beharko dudala berriro Moodlela sartzeko nota, rollo bada. Orduen, egiten baduzue ireki fitxa berrian, ikusten duzue zelan alboko pestaña baten ireki zaidan? Irekitzen zait hemen, sartzen naiz, bale? Ikusten dut ikusi beharrekoa, eta bueltatzen naiz berriro ere Moodlera, osea, alboko pestainara, joeten naiz, eta klik, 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 markatzen dut, markatu behar dudana, ez dakit, dagoena, bai, nik ikusten dut, eta dagoena markatzen dut. Irakurri, oraintxe bertan ez dut irakurriko, baina hemen daude guztiak. Orduen, markatzen dudanean dana, joaten naiz hona, gorde aldaketak jartzen duen lekura, hauxe jakinarazi ikasleari jartzen duen honetan klikatuta egon ezkero, guk segun emoten diogun gorde aldaketak botoi honi,. Pertsona horrek jasoko du mezu bat emailean esanez zuzenketa egin diogula. Ez, hau ez badago markatuta, sin más, zuzentzen duzue eta berak ez du jasoko mezurik. Eta orduen sartuko da Moodlean ikusteko. Besterik ez, hori da ezberdintasuna. Orduen, eta emoten baduzue gorde eta erakutsi hurrengoa, ikasle batzuk eukitzen badituzue hemen, ba, gordeko do lehenengoa eta bigarrena. Hori interesgarria da hasieran danak zuzendu behar dituzuenean. Gero, ja bakarrik geratzen zaizunean bat edo bi edo zuzentzeko, ba, orduen egiten duzu gorde eta zuk bilatzen duzu ikaslea justu behar duzuna, bale? Zuzenean behar duzu. Bueno, ba, hau guztia egin ostean, emoten da gorde, ez diot emongo, ze ikasle hau ez dut ikusi lana, ez dakit zelan egin duen, bale? Eta gure gomendioa beti da hemen idaztea zeozer. Oso ondo, oso txarto edo horrelako zeozer. Bueno, guzti hori ikusita, gorde emon ostean, hemen agertuko zaio nota bat. Eta nota hori izango da gai edo ez gai, edo osatua edo ez osatua, segun ze ariketan gauden, bale? Osatu hau da, ondo eginda dagoela edo egin barik dagoela. Horrela zuzenketa arruntak. Eta bueltatzen gara ariketara. Ikastarora barkatu. Hau itxiko dut. Bai. Bale. Orduen, horrekin balorazio arruntak egiten dugu. Bale? Ze gertatzen da sartu badiogu ikasle bati nota eta nahi badiogu aldatu. Bueno, ba ez dago arazorik, bale? Berdina sartzen gara eta nota sartuta egongo balitz, sin más, jarrita bazegoen horrela dana, ba ez duelako lanik egin ikasle honek, bale? Ja, bidaltzen duenean lana, ondo dagoela, edo zuzenketak egin dituenean, edo dana ondo dagoenean. No, lo estoy haciendo desde el Moodle verde, desde que nosotros tenemos. Pero yo ahora mismo no puedo entrar en el verde. Ah, no lo puedo. Barkatu? Ah, esa. Itziar? Vale. Jarraitu, Elisa, jarraitu. Bai, barkatu, eske, nola, ez dudan ikusten justo, bale, arazorik gabe. Ondo, hemen gaudela, bai, zuzendu behar dudanean zeo zer, sartzen naiz berriro, eta aldatzen dut nota, emoten diot berriro gorde, eta aldaketa gordeko da. Bale, besterik ez. Dauz beste era asko egiteko, baina da errezena eta utzi dugu erarik errezenean. Ba, erreza edo lan gutxien emoten digun eran, bale? Eta orduen kasu honetan ja dana egin duenean ondo, ba, ja, iruzkinetan aurretik zenioten jarrita, ba, aldatu behar duzu ez dakit zer, aldatu behar duzu ez dakit kuantos, ba, orduen azpian idazten diozu, ah, orain ondo dago, eskerrik asko zure lanagatik, eta ya está. Eta ja jartzen diozue dana bai, dana, eta ja gordetzen duzue, eta geratzen da nota, gaindituta. Bale? Zertarako erabili ahal duzuen iruzkinak hau? Gertatzen da batzutan, gehien bat hasieran, lehenengo selfia zuzentzen du, osea, lehenengo portafolioaren lehenengo atala, bai, lehenengo ariketan. Gertatzen da gehien bat, sartzerakoan, ikasle horrek, sartzerakoan Zitean edo genialian, baimenak txarto egotea. Hau da, zuek sartzea honena ondo dabil, baina sartzea nonbaiten, eta ireki beharrean zitea hemen urtetzen dan moduen, urtetzea orri bat jartzen duela, ezin dut iretsi, edo baimena eskatu behar dozu, edo horrelako zeo zer. Ba hori gertatzen bada, iruzkinetan jarri ahal dozue, ezin dut ireki, eta ya está. Eta pertsona horri, bai, orain esango dizuet zelan, bidaltzen diozue mezu bat, esanez ezin duzuela ireki mesedez baimenak emateko. Orain esango dizuet zelan egiten dan baimenen kontu hori. Baina mesedez baimenak emateko. Zergatik esaten dugu iruzkinetan jartzea? Ba, lehenengo, datarekin gordetzen dalako. Adibidez, nik idazten badut hemen, bale? Iruzkina egin ondoren, ikusten baduzue eguna eta ordua. Hau da, pertsona horrek gero ezin dago izan, ez, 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 ezin zinen sartu eta nik baneukan, eta ez dakit zer, ez, ez, hor gordetzen da, ja egin duzuela. Bale? Eta beste aldetik, ondo datorkizue zuei ere jakiteko zenbat aldiz sartu zareten eta zenbat aldiz zegoen, baimenak emon barik, bale? Orduen, eta gainera mezua ikusten duzuenean iruzkinetan, badakizue zer gertatzen dela lan horrekin, ze bestela behin eta berriro sartzen zarete, ireki ezin duzuen nonbaiten. Bueno, mezua kenduko diot, ze bestela izutu egingo da Itziar honek. Bale? Ikusi duzue papelera badagoela, nahi badot kendu iruzkina, kendu ahal dut. Zelan egiten dut pertsona honi bere lanean sartu ondoren ikusten badut ezin dudala ikusi edo ezin dudala ireki. Ba, joaten naz izenaren gainean, klikatzen dut izenaren gainean, eta hemen daukat Itziar Bastarrikaren lekua. Eta orduen, bidali mezua emoten dut, eta hementxe bertan, WhatsAppa izango bazan moduen, esaten diot, mesedez, ezin dut zure lana ikusi, mezuaren kontu bat. Erakutsiko dizuet gero zein dan mezu tipo bat, horrelako mezu bat emoteko, bale? Zuek, gero egokitu zuenetara nahi duzuen moduen baina bueno, gehienetan izaten da ezin dut ikusi, baimenak ez ditudalako ikusteko, mesedez emaidazuz baimenak. Normalean, nik uste dut 89%-an, pertsona horrek jasotzen duenean mezua, jasotzen duen momentuan bertan, zuzentzen dauela eta bidaltzen dizu bueltan mezu bat esanez ja konpondu dut, eta hori. Orduen zuek ja badakizue konpondu duela, eta sartzen zarete berriro, ikasle horren lanan, eta punto. Bale? Bueno, hori WhatsAppen bidez, osea, Telegram edo WhatsAppen egiten dan moduen, bidaltzeko mezua, ba, bidaltzeko mezua. Noa ikastarora, zan 30 uste dut. Bai, bale. Jarraitzen gure, eske ez dut nahi urten gure ikastarotik, gero zuek jarraipena egiteko zuen aldetik nahi duzuenean, bale? Ze gertatzen da errubrikekin, bale? Errubrikak, daude bai ez jartzeko, bale? Eta, baina jartzen duzuenean, esan dizudan bezala lehen, gorde ez baduzue ematen, ez dira gordeko. Zuen gorde eman behar duzue eta orduen hemen agertuko zaizue nota. Baita ere, zuzenketak egiterakoan, goazen zuzenketetara, handiago ikusten duzuelako, Hartuko dut hau, lehenengoa, lehen zegoena. Ikusten baduzue, hemen behean ditugu hiru botoitxo, bale? Zertarako balio dute? Begira, eskumakoari emoten badiot bakarrik zuzenketarena ikusten dut. Zuen kasuan ez dutela lana entregatzen, Kurridigin lana entregatzen dut eta ikusi ahal duzue beste pantailan. Baina hemen zuzenean joaten zarete euren U R L-era eta ikusten duzue, portafolio osoa. Bale? Orduen kasu horretan, bakarrik zuzenketako lekuak dituzue eta hemen gorde aldaketak eta guzti hori duzue. Jartzen baduzu erdikoa, alde batean agertzen zaizue bera entregatutako orria edo, eta hemen zuzenketarena. Adibidez, Kurridigian, hauxe ondo dator, ze askotan entregatu dute zuzenean dokumentu bat, PDF bat, hemen ikusten duzu zuzenean. Bale? Eta hirugarren kasuan bakarrik ikusten duzu dokumentua. Eta, ja, eta zuzentzen duzu eta apuntatzen duzu beste momentu baten, idazteko dana. Bale? Bakarrik, ze gertatu da, deiak jaso ditugu, nahi barik, zuetariko bidaideren bat, igual emon diola bateri edo besteari, eta deitzea esanez, desagertu egin zait zuzenketako lekua. Bueno, jakin ezazuen hemen azpian dauzela hiru botoitxo, bale? Lehenengoan bakarrik zuzenketak, eta bigarrenean, dana batera. Nik normalean bigarrenean aukitzen dut, eta ya está, baina bueno, aukeratu zuek nahi duzuena. Hala ere, hemen daukazue azalduta, bale? Zein dan? Bakarrik zuzenketak, pantaila erdibituta, bakarrik bidalitakoa. Eta hemen, zuzenketako orrialdeetan, bueno, hau da P D F-a zuzentzen duzuenean eta nola ez duzuen P D F-a zuzenduko, hau ze saltau egingo. P D F-a esan nahi dut, Kurridigian adibidez, bidaltzen dituztela dokumentuak P D F-an eskegita, bueno, eta loturarekin, eta ezberdin, era, beste era batera. Nahi baduzue begiratu, ze zuen eguneroko bizitzarako zuen ikasleekin Moodleko ikastaroak prestatzen dituzuenen oso erabilgarria da, Moodlek emoten dituen aukerak, zuzenketak egiteko. Pasatuko ai, barkatu, orain arte, gelditu ingo naz apurtxu bat, holan nik ere arnasa hartuko dut. Galderarik, mesedez? Galderarik dituzue, baten bat altxatu duzue, begira, hemen dekogu. Miriam Bai. Txintxurreta, Bai. konta iguzu. Bai. Egun on, Elisa. Kontua da, Egun on. U R L-arena aipatu duzu, eta iruditzen zait, argitu beharra dagoela hasieratik eta baita irakasle ikasleei ere, URL hori izango dela, erabiliko den bakarra, ezta? Esan nahi dut, zaitean joango dira beraien lana jasotzen, eta Bai, URL bada horrekin, egingo dute lan guztia. Hori, ez dakit, ibili nintzen, jarrita dago, idatzita dago, edo guk esan behar diegu. Hementxe dago, idatzita. Idatzita dago. Portafolio digitalen URL aurkeztu, eta hemen jartzen du. Dana, jartzen duenean jarri dugu dana super idatzita, Egin zer egin behar duzu, selfia sartu, eta dana zure portafolioan sartu behar duzula, bale? Eta portafolioan sartu ostean esaten diogu. Gehitu bidalketa botoia sakatu. Online testuaren esparruan zure portafolio digitalen URL helbide publikoa itsatsi. Osea, dago azalduta hitzez hitz. Zelan egin behar duten, eta zelan sartu behar duten. Lehenengoan, igual, ze gertatu izan zaigu, ez bakarrik hemen, beste ikastaro batzuetan, eta lehenengo aldian euren zalantzak eukitzen dituzte, horregatik daukago super azalduta, puntuz puntu, zelan egin behar dan, zelan jarraitu behar dan, igoera hori. Ikusiko duzue, askoz errezago zuzentzen dela eta ikasleentzako askoz errezagoa dela horrela egitea bidalketak eta zuentzat baloratzaile moduen askoz hobeto eta errezago egiten dela URL-aren bidez, bale? Osea, ikusiko duzue benetan, bueno, nire ustez nahikotxo hobetzen da horrekin. Baina lehenengo aldian, portafolioa jarri behar dutela ikusgai zuek ikusteko zer egin duten. URL-a itsatsi behar dutela eta batzutan konfunditzen direla eta beste zeo zer itsasten dutela, ze, bueno, ba, hori lehenengo aldian igual hor dago idatzita dana, hala ere, baina lehenengo aldian igual kontatu behar diezue zeo zer. Laguntzaren barruan, gero jarriko, itxaron, a ber, erakutsiko dizuet, bueno, amaieran, orain hitz ez nagoenez. Amaieran galdera, FAQ deitzen den galdera, ohizko galdera horiek lantzerakoan, jarri dugu zelan egin behar den entrega ikasleei zuzentzeko, emateko hori, zelan egin behar duten, nun idatzi behar duten, nondik atara behar duten URL-a eta dana jarri dugu ja fitxa batzuen bidez, bale? Amaieran erakutsiko dizkizuet, erabiltzeko zuek kopia-pega egin eta bidali hori zuen ikasleei arazorik gabe. Bale? Amaieran ez baduzu argi ukitzen, galdetu berriro. Nor dago orain galdera egiteko? Maider, posible da? Maiderrek. Bai, mira, nik galderatxo bat daukat. A ber, nik ikusten ari naiz guain ikastaroan, bueno, eta pixkat nere burua kokatzeko, osea, gu guain sartu gara Moodle urdinan, izango litzakena zuek erabiliko duzuena gaur, ikastaroko formakuntza emateko, eta aldi berian guk ere eskuragarri izateko edozein zalantza edo baldin badaukagu, hoi argibide bezala, gida moduan, ez? Bale. Hori da. Baina nik gero nere ikaskidian lanak eta denak zuzentzeko, zein behar dut? Nere Moodlegune berdetik? Ze nik Berdean, berdean, dana berdean. Bale, baina ni berdian guain arte neon, ikasle bezala esango genuke, osea, habilitazioa lortzeko. Baina orain bidaide izango zara eta emango dizute perfil berezi bat eta bidaideen perfila eukingo duzu. Eta bidaideen Bale, baina ataza berdinak izango dira, ze lehen oker ez baldin banago, ni más o menos lehenengo biak bai indan neuzkan, eta zu esaten ari zeanan baita nola zijoan funtzionamentua, eh? Osea, atalez atal, dena esplikatuta, eta gero bukaeran zeon rubrika bat, eta hoi baino lehen bai ematezun pauso guztik. Orduan, nik jakin nahi detena da, osea, nik zuzenketak egiteko sartu behar dut nere Moodlegune berdetik, eta hor ja nolabait zuek emango jazue nolabaiteko habilitazioa, jakiteko ze lankide dauzkaten, eta nola egin zuzenketak, eta urdina izango litzake nere gida liburua bezala. Hori da. Horretan oinarrituta lanak egiteko. Oso, hori da, justo, justo, Vale. vamos, super ondo azaldu duzu. Vale, Eskerrik vale, asko. perfecto. Eta azkenean nere kuadradura eukitzeko eta ja jakiteko nondik noa. Vale, perfecto. Bai. Eta gero, edozein gauza beharko banu, pues Mirianetaz aprobetxatuko naiz, nere mentore izango litzakela, ez? Bai, zuen Vale. mentorei galdetu edo guri zuzenean, Vale, eta vale, vale, perfecto, vale, pues oso Vale. ondo, ba, eskerrik asko, eh? Eskerrik asko. Vale. Venga, beste pertsonaren bat dago hortik, galderarekin? Eskerrik asko. Bueno, ba, hori, jarraituko dut, bale? Ikastaroaren zuzenean galderak eukitzen baduzuez, ba hori, apuntau eta dena. Eta bestela, beste guztiak amaieran. Eta eskerrik asko, Jose Mari. Ondo, ba, jarraitzen dugu, eta orain foroekin hasiko gara, eta danontzako apurtxo bat berria izango den gauzatxo bat ikusiko dugu, osea, que oso interesgarria. Bueno, igual, bidaide kurridigia zuzentzen ari baloratzen ari zareten bidaide horientzako ez, baina bueno, erabat ezberdina da. Foroak, gure ikastaroan foro mota bi daude, erakutsi dizkizuet, ezta? Dekoguz. Foro normala, bale? Arazo teknikoak kontatzeko, foro bat, moduluaren galderak egiteko, bai? Modulu honi buruzko galderak egiteko, bai, hasta foro de toda la vida, galderak, zalantzak, iradokizunak, horrelako gauzak jartzeko. Eta hori da foro normal bat, erakutsiko dizuet zelan funtzionatzen duen, hala ere. Hemen, ikusten baduzue, sartzen zarete foroan bertan, bale? Klikatzen duzue foro gainean, Eta foroan gaudela, aukeratu ahal duzue zuen ikastetxea eta horrela bakarrik zuen ikastetxeko zalantzak ikusiko dituzue eta zuen ikastetxeko egoten badira zalantzak eta horiek bideratu ahal izango zenituzkete, ze normalean gaiarekin lotuta daude eta erantzunen bat igual emon behar duzue, zuek edo koordinatzaileak, ez dakit nork emoten dituen zuen kasuan, foroaren erantzunak. Normalean, balidatzailea, ikastetxearen balidatzaileak ematen ditu erantzunak, baina ez dakit zuen kasuan zelan egiten ari zareten, bale? Eta baita ere, nahi baduzu, dauden guztiak ikusi ahal dituzu. Hemen ikusten dugu, bat dagoela, bale? Eta ikusi ahal duzuz besteok ere zer esaten duten, ikusteko gutxi gora behera ze erantzun motak emoten dituzten eta dana. Ikusten badugu, ikusteko foroaren galdera, klikatzen dugu pertsona horren izenen gainean. Joango gara berriro atzera, ze arin egin dut, bale? Klikatzen dut pertsonaren gainean, osea, pertsona gaiaren gainean, eta hemen irekitzen zait bere galdera. Bere galderen onduen, eskumaldean edozein foron bezala daukagu erantzun, ezabatu, irakasleok ukitzen dugu aukera, bale? Beste honek, badazpadan baten batek lekuz kanpoko iradokizunen bat egiten du, baina lekuz kanpoko txarra, eta orduen, ezabatzen diogu mezua eta punto. Bale? Orduen erantzuna diogu erantzuteko, erantzun emoten da, eta hala, hemen idazten dugu nahi duguna. Ze aukerak ditugun erantzunaren barruan? Hemen mezu bat idatzi ahal dugu, sin más, bale, nahi duguna, edo mezu honetan ere nahi dugu jarri esteka bat, nahi dugu jarri irudi bat, nahi dugu jarri, baltzaranak edo gorria, koloreak, edozein gauza, bai, mezu horretan erantzuna emon ostean. Orduen, horretarako aurreratua jartzen duen honi klikatzen diogu. Emoten badiogu aurreratu honi, ikusten baduzu, ja urtetzen zaigu gauza handitxoago bat. Ez erantzun zuzena, baizik erantzun zuzena, pero con más, con gehigarri askorekin. Gehigarriak zeintzuk dira? Lehenengo, edozein editorean moduen, dekogu baltzarana jartzeko, testuaren tamainoa aldatzeko, kolorea aldatzeko, bale? Hori funtzionatzen dago edozein editore moduen. Argazki bat sartzeko, daude esteka bat sartzeko, hor dekozuez eta jar dezakezu. Aukeratzen dugu hau, eta jarriko dut, marroian, eta baltzaranean, eta gainera nahi do, tamaño super large. Bale? Hori, edozein editore moduen. Horretaz aparte, nahi badiogu, normalean ez dala kasua, fitxategi bat erantzi, nahi diozuelako erantzun bat emon, baina ja badekozue, gero erakutsiko dizuedan, galdera arrunten, fitxategi horietan, zelan, prestatu ditugun, bideo batzuk eta azalpen batzuk, edo kit digitalean dauden erantzun edo bideo batzuk nahi badituzu estekatu, estekatu ez sartu zuzenean, hemen. Errezena da estekatzea, zuzenean. Bale, horretaz aparte, hemen dauzkagu bi gauzatxo, bi laukitxo. Ikusten baduzu hemen jarraitzen du zuen ikastetxea egoten, bale? Hau ikastetxe berezi bada. Osea, berezi bat, da ikastetxe bat. Ez baduzue, begiratu beti ea zaudeten erantzuten, erantzun, edo idazten ari zareten nahi duzuen ikastetxera, ze ez badu ezer jartzen hemen, esan nahi du zuek idatzitakoa danok jasoko dutela. Segun zer dan idazten duzuena, igual ez duzue danok jasotzea nahi, bakarrik, ikastetxe hauekoak. Ondo. Orduan, etiketak ditu, osea, barkatu. Hemen ditugu bi mezu. Bidali berehala foroko mezuaren jakinarazpenak, bale? Zer esan du, zer esaten du, zer esan nahi du hori? Guk bidalketa egiten dugunean, mezu bat urtetzen zaigu hemen goian, esanez 30 minutu barru publikatuko da zure mezua. Zergatik gertatzen dan hori? Normalean publikatu ostean konturatzen garelako akats ortografiko badaukagula, esteka ahaztu zaigula, argazkia ez dala guk nahi genuena, horrelako gauzak gertatzen dira. Orduen dekozuz 30 minutu aldatzeko eta egokitzeko mezua. Bale? Baina, behar bada, zeo zer bidali nahi duzue superarin, era arin batez, ze oso, premiazkoa da jasotzea mezua orain, oraintxe bertan. Orduen, hori izaten bada, klikatzen duzue hemen, eta orduen jarraian jasoko du zuen erantzuna. Jarraian. Zein da arazoa? Ezin duzuela gero, bueno, ahal duzu ze zuzenketak egin, baina pertsona horrek ikusiko dau zuen mezua zuzenketa barik. Gero ja ez. Baina gero ja zuzenketekin, baina momentuan eta benetan, 80%an gertatzen da zu mezu bat idazten duzula eta bidali ostean konturatzen zarela akatsen badagoela. Orduen, hobeto da uztea 30 minuturik, hau da, hau ez ikutu. Baina behar bada inoiz premiazko mezu bat bidali behar duzuen, klikatzen duzu. Adibidez, bidaide moduen, ez dakit, nota guztiak txarto jarri ditut, jo que se. Izan leike, dana txarto egin duzue, ba, ez dakit, meteorita bat jausi dalako zuen ikastetxe gainean. Bueno, ba, abisu hori emon beharko duzue. Ba, bueno, ba, momentuko izango da. Bestela, utzi pakean. Eta pertsona bakar bateri, hau da, idatzi duenari ikusten baduzu hemen dagoela galdera, eta justu hasten da esaten, eta nire ikastaroan ez dakit zer gertatzen zait, eta nire kasuan, eta esaten duzu, jo, ba, danok ez dute zertan jakin behar horren erantzuna. Egiten duzue modu pribatuan, bale, klikatu ezkero hemen, eta pertsona horrek jasoko du mezua. Zuek, zuzendari moduen, foroan zaudetela hau kendu ingo dut, ze bestela neska honek jasoko dau nire mezua eta ez dugu nahi, eh? Baina pribatuan jartzen baduzue, mezua erantzuna berdin-berdin egongo da hemen azpian, baina egongo da, bekaldean hemen idatzita egongo da, mezu hau pribatua da. Nagore Beitiak bakarrik jasoko du erantzuna. Bale? Eta orduen, nahiz eta emon, danok ikusi dezakegula, ez bakarrik ikusi ahal du, Nagore Beitia, berak jasotakoa. Bale? Modu pribatuan. Zer gehiago ikus dezakegun hemen erantzunean, bale? Modu pribatuan, zuzenean ere egiten dugunean erantzun azkarra ere emon dezakegu, eh? Aurreratuan joango gara berriro. Pentsa, askotan ikusten duzuela galdera berdina. Bi, hiru aldiz, eta esaten duzu, jo, ba, beti galdetzen diate berdin. Jendeak egia esan da, eta sentitzen dut, baina horrela da, ez ditu aurreko galderak eta erantzunak irakurtzen. Bere zalantza berea da eta botatzen du. Igual erantzun duzu 7 bider arinago. Baina, ez dute kasurik egiten. Ez dute irakurtzen. Bueno, horrela da, zer egingo dugu. Orduen, guk, orduen, zer dekozu? Jartzen duzu hemen etiketetan eta idazten duzu hemen zeri buruzko, galdera da. Ba, adibidez, ez dakit, lehenengo ariketa. Jartzearren zeozer, ezta? Lehenengo ariketari buruzkoa izango da. Orduen, ikusten baduzu etiketa sortu zait lehenengo ariketarena. Orduen gero, nahi badut erabili, honi emon diodan erantzuna berrerabili nahi badut, etiketaren bidez bilatu egingo dut, pertsona horrek emondako, nik emondako pertsona gai berdinari buruz emondako erantzunak ikusi ahal izango ditut, eta orduen, orain borratu egin dut, eh? Eta orduan, beti erantzungo dut gutxi gora behera gauza bera, edo kopia-pega egin behar dut. Hori da etiketak, hau da, beti etiketak bilatzeko erraztasunak emoteko. Ondo, hau ikusita, baita gertatu ahal da, galderaren bat oso importantea izatea edo zuek ja erantzun daukitzea eta jendea ez dakizuelako zergatik, baina hasten da behin eta berriro idazten behien gauzak igual daukatela zerikusia edo igual ez, bale? Iazko ikastaroan, ireki zan, zabaldu zan hortik, idatzi behar zala ez dakit zenbat aldiz foroan eta ez da, eta derrigorrezkoa zala. Ez zala hola, baina bueno, iazko ikastaroan inork egin bazun iazko ikastaroa, ireki egin zan 5 aldiz idatzi behar zala foroan derrigorrez. Ez dakit nork hasi zan horrekin, baina bueno, horrela jarraitu zan. Orduen, jendia hasi zan idazten eta edozein lekutan jartzen zuten, kaixo, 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 baina ba, guretzat zuzentzailea ginela, ziran 1000 mezu kaixo esaten. Orduen, heltzen da momentu bat, zuk blokeatu ahal dozula, gai bat esanez, bueno, ja erantzunda dago, hemen ezin du inor gehiago idatzi. Eta horretarako blokeatzen duzu eztabaida. Bale? Eta, eztabaida honetan ja inor gehiago ezin dago erantzun. Zer gertatzen da ez badut nahi blokeatu? Ba, desblokeatzen dut. Eta ya está. Bale? Gehien bat da, ez egoteko hainbeste erantzun, ja erantzunda dagoenean ez emoteko buelta gehiago galdera berdinari. Hori foro normalean. Orain ikusiko dugu zuzenketako foroetan. Adibidez, foro hau berez ez da foro bat, da ataza bat. Ataza hau, da bigarren ataza, jartzen duela baliabide bat aztertu eta iruzkin bat foroan idatzi, bale? Ariketa barruan azalpenak daude, zelan egin behar dan, eta zer jarri behar dozun, eta zer idatzi behar dozun, eta guztia. Bale? Baina, eta hemen, baina horretaz aparte, orduen, iruzkina egin behar zan foroan. Bale, ba, forora joaten gara, eta hemen jendeak bere iruzkina jartzen du. Iruzkin baten sartuko gara, adibidez, lehenengo honetan. Zuk ikusi ahal dozuz, berriro barkatu, bueltatuko naz, zuk, aukeratu ahal duzu zure ikastetxekoak, Ez zara hasiko zuzentzen besteenak. Bale? Aukeratzen duzu zure ikastetxekoa. A ber, begira zenbat jende idatzi duen hemen, ze zintxo. Ondo, hemen idatzi dute, eta orduen pertsona hauen artien, sartzen zara, eta hemen azpian, bere iradokizunaren ostean, ikusiko duzue kasilla bat jartzen duela. Balorazioa emoteko. Eta zuzenean ez dut emango bat ere, ez, geratzen da sartuta. Bakarrik klikatu ezkero, ja geratzen zaio nota sartuta. Baina hemen aukeratzen duzue ze motatako erantzuna emoten diozuen, nota edo jarriko bazenuten moduen. Ez dauka loturarik gaiarekin, a saber, idatzi digu beste zeo zer, ez du ezer berezirik esan, ondo dago eta ya está. Interesgarria da eta nabarmena ja da, bueno, gainera estekak jarri ditu eta erreferentziak eta ez dakit zer, ba superondo. Bale, ba jartzen diozue. Hau ze hemen jartzen duzuen balioa, eragina dauka notan. Bale, hemengo nota 3 4 aldiz idazten badu, bataz besteko bat ateratzen dau, bat bakarrik idazten badu, ba bat izaten da. Eta nota hori eragina dauka kalifikazio koadernoetan. Bale, azken notan, pertsona horren azkenengo gai edo ez gai lortzeko horretan, bueno, ba, eragina dauka. Bai, jakin ezazue, segun zelan puntuatzen duzuen hemen. Eta, orduen, horrela, begiratzen direnak. Ikusten baduzu edozein foroan, esan dizuet, alde batetik dekoguz foroaren gaiak. Hemen, ze ikastetxekoa dan. Zuek, ba, hemen Francisco Vitoria aukeratu danez, ba, danak dira de Francisco Vitoria, bale? Hemen, nork hasi duen, mezua. Eta hau nork erantzun dion. Erantzun badio inork, eta jartzen badu zero, izan nahi du, osea, lehen, pertsona berdinak hasi eta amaitzen badu, eta hemen zero jartzen badu, esan nahi du, oraindik ez diola inork erantzun ezer, bale? Normalean, kasu honetan iruzkina besterik idaztea zenez, ba, normalean zero ekingo dute danak. Bosgarren moduluan egin behar da iruzkin bat eta bi ekarpen. Orduen hor danok jasoko dituzue besteon ekarpenak ere zuen gaiari buruz. Bale? Era berean zuzentzen baloratzen dira eta ekarpenak ere, ea zeo zer berria ematen duen edo sin más, oso ondo, osea, badakizue, eske ikastaro honen helburua azken batean da digitalizazio munduan irakasleak hezitzea. Eta orduen, danok dakigu digitalizazio munduan, netiketa bat erabili behar dela, foroetan gehien bat. Hau da, ezin da maiuskulaz idatzi, ze oro jukatzea da, edo ezin dira itxusiak erabili, edo horrelako gauzak. Orduen, hori da baloratu behar duzuena, baita ekarpena, baina baloratu behar duzuena gehien da ea digitalki foroak ondo erabiltzen dituen. Eta, gauza bat dagoena ere, foro baten erantzuten baduzu ondo, oso ondo, ez, bai, ez du ezer aportatzen, ez da lagungarria. Orduan, bale, erantzun du, baina hori ez da erantzun bat. Erantzuna da, esatea zergatik bai, zergatik ez, esatea alde positiboak, alde negatiboak eta horrelakoak. Osea, baloratzerakoan horrelako gauzak eduki behar duzuez kontutan. Ze baloratzen duzuena ez da gaia bakarrik, da digitalen, gaitasuna. Eta hori buruan eduki behar duzue denbora guztian. Zalantzak sartzen zaizuenean zuzenketak egiterakoan, pentsatu behar duzue, zaudetena baloratzen da irakasle horren digitalizazioen aldeko gaitasuna hobetu edo hobetu duen edo ona daukan. Bale? Hori eduki behar da beti. Orduen, foroekin, hori. Hau da, albiste, bueno, baita ere, baina albistearen foroa jartzen dizuet eta arazo teknikoen foroa. Bale. Oraintxe bertan kontatu dizuedana. Bale, eta ja, barkatu ez, eske pasatu zait. Orain, zalantza momentue da, foroei buruzko zalantzak egiteko, eta ja azkenengo zatira sartuko gara. Foroari buruzko galderak? Bueno, eta aurrekoak Bale, hemen egon dira pare bat, Elisa. Bai. Bat be bada, bat interesgarria komentatzen dutelako foroan zer ikusiko duten. Normalean ikusten duzu bakarrik zure ikastetxekoak. Eta hemen ikastetxean gutxi egongo dira ikastetxe batzuetan. Batean behar bada bat bakarrik edo hiru irakasle. Orduan foroak ez dauka erabilgarritasun handirik, hain jende gutxirekin, ez da? Bai, Ez dakit zabaldu ahal den guztiak ikusteko edo Ez, momentu honetan dagoen moduen da bakoitzak ikusten du bere ikastetxeena, da lana errazteko mentorek ikusten dituzte ikastetxe batzuk batera, con un poco más de bizitasuna, eta zuek bakoitzak ikusten du bakarrik, bere ikastetxekoena. Hori horrela dago jarrita, ez nahastatzeko, ze kasu honetan ikasle egiten zarete, baina beste, digikurrian gehiago eta itunpekoetan ere gehiago, eta bueno, horretarako dago ikastetxe mugatuta. Mentorek dana ikusi ahal dute. Ez, horrela dago jarrita, eta momentuz horrela jarraituko du izaten. Bai. Egia esan da, Foroa, bai, bueno, holan foro teknikoa, arazo teknikoena eta moduluari buruzko arazoak sortzen direnean, bueno, errezago, erantzungo dituzu zuenak direnak bakarrik. Eta foroa, ariketa moduen, bigarren moduluan erakutsi moduen eta bosgarren moduluan dan moduen, foro horiek balidatu egin behar direnak, ba, egingo dituzte ikastetxe horretako ekarpenak edo idatzi behar duten idazkia edo jarriko dute eta hori da baloratu behar duzuena, zuen ikastetxekoak. Osea, bai. Berez, helburua, ariketa hauen helburua izaten da danok idaztea, ikusteko zelan funtzionatzen duen foroa eta irakasleek ikas dezaten, baina bueno, hori ikastetxeka murriztu denez, pues zuen ikastetxekoak bakarrik. Bale, galdetzen dute dena den ia aldatu ahal den. Ia Momentuz ez. Momentu honetan ez, nik badakit, datorren ikasturterako beste ikastaro batzuentzako, igual aldatuko dutela. Oraindik neurtzen ari dira alde onak eta txarrak. Ez dakit. Bale. Momentu honetan ez. Galdetzen dute ere bai, ia ariketa foroa puntuatu behar den. Atasa hori denean, bai. Atasa foroan parte hartzea denean, bai, ez da? Bai, bigarren moduluan, bai, daukazue, ze da, nola zan lehenengo aldia foroa erabiltzen dela, jarri dugu, bai, foroa baloratu behar duzuela foro moduen, bai, erantzuna, eta gero apuntatu beharko zenukete ze pertsona den, edo hemen bertan jartzen du, egindako foroak aportazioa zure portafolio digitalean itzaltzea ahal duzu, itsatsi atasa honetan zure foroko aportazioa doan URL-a. Orduen, zuek, hau da lehenengo aldia egiten denean, eta ikasleek ikas dezaten ere ja bosgarren moduluan ez da eskatzen URL-a, osea, bai, eskatzen da URL-a, baina ez da puntuatu behar aparte. Baina, bueno, da, ba, gitxinaka joateko gauza berriak ikasten. Orduen, foroaren erabilera, hau da lehenengo aldia erabiltzen dutela gure irakasleek foroa sartuko dute, eta hemen jarriko digute euren aportazioaren esteka. Ez ba, foroan ikusi duzue, orduen foroan ikusten baduzue, apuntatzen duzue eskuz pertsona honen izena, eta ya está, joeten zarete pertsona honen izenetara, eta kalifikazio barruan jartzen diozue, baietz, aportatu duela zeo zer, hemen jartzen du. Foroan parte hartu du, bai edo ez, ya está. Eta ados, eta gorde, bale? Bale. Ez baduzue apuntatu izenak, ez badituzue apuntatu izenak, hona etorrita hemen daukazue Ez zaude partekatzen, Elisa? Ai, barkatu, Utzi diozu barkatu. partekatzen. Ai, barkatu, ba, begira, foroan sartu naz ariketan, barkatu. Begira, hemen zaudetela, hasiko naiz berriro orduen. Hemen zaudetela, ariketan bertan sartzen zarenean, bale? Hemen dago idatzita, itsatsi atasa honetan zure foroko aportazioa doan URL-a. Eta egindako foroko aportazioa zure portafolioan itsatsi ahal duzu, ez da derrigorrezkoa, ahal. Bale? Orduen, baina URL-a bai egongo dala hemen. Orduen, ariketan sartzen bazarete, hemen dago URL-a eta kalifikatzen duzue, eta zuzenean kalifikazioan bakarrik hartu dekozue parte hartzen duen bai edo ez. Emoten duzue bai edo ez, osea, baietz izango da, eta listo. Ez baduzue, apuntatzen baduzue pertsona honen, barkatu, a ber, apuntatzen baduzue pertsona honen izenean, zuzenean joan zaitezkete, nota jartzera. Ez baduzue apuntatu izena, ba hori, sartzen zaretenean ikustera, ikusten baduzue hemen daukala zeo zer idatzita, ba, aportazioa ikusten duzue, beti bezala, eskumako botoia, ireki fitxa berri baten, eta hemen dago bere, hondik egongo da bere, barkatu hau, eta hemendik egongo da bere aportazioa, egon ezkero, bale? Ez dizuet larregi erakutsi nahi, ze da pertsona pribatu baten lana, bale? Baina hor, egongo da bere aportazioa irakurtzen duzue, eta ja jartzen diozue noten artien, ondo, txarto, bai, baietz, ba, normalian baietz izaten da, eta ea era egoki baten parte hartu duen, claro. Ze parte hartzea ez da bakarrik, baizik eta parte hartzea, ba hori, maiuskulak erabili barik, eta gauzak, zentzuzko gauzak, jartzen. Orduen, bai, baloratu behar dala, esan dizuedan moduen, zan zen hau ona, a ber, hemen, hola. Esan dizuedan moduen, kasu honetan, bigarren moduluan gaudela, baloratu behar duzue foroa, eta baita atasa. Ze ikasleek da lehenengo aldia, aurkitzen direla foroaren bidez ebaluatzen den lan bat. Eta orduen, nola dan lehenengo aldia, ba, jarri dugu dana, bale? Baina ja, bosgarren modulura joaten bagara, daukala ere foroaren atasa, ja badaki egiten, orduen ja honetan zuzenean ez dago atasa ikusten baduzu, esaten deitzen dala foroa, da direkta, zuzenean foroan sartzen da, egiten duzue gauza bera, jarri behar dute, URL-a eta dana, parte hartzen dute, hemen jartzen dizuete zelan hartu duten parte, eta ja zuek zuzenean sartzen bazara pertsona honen foroan puntuatzen duzu eta hori doa kalifikazio koadernotara. Ez duzue berriro ere, ez zarete hori bai, ez duzue berriro ere validatu behar foroan parte hartu duenik hemen, atasa baten, ze ez dugu ja atasa jarri. Ja ikasleek badakite erabiltzen foroa eta zuek zuzentzen. Espero dut argi geratu dala, pero me ha entrado la duda. Ez dakit, apurtxo bet enrollatu naz. Ulertu didazue? Bai, ez. Holan egin buruarekin. Bale, venga, badago beste galderatxo bat. Venga. Hone, errubriketara agertzen da irizpide bat bezala, ba, bueno, bideoa ikusi duten ala ez. Nola ziurtatu ikusi dutela bideoa? Noski. Sinesten duzue ariketa egiten ari dalako. Ya está. Osea, egiten badu ariketa eta egiten baditu, egin baditu, galdetegi, hau da, aurreezagutzak eta ezagutza osteko ezagutzak egin baditu, suposatzen da erditik bideoa ikusi duela, eta ez badu ikusi, pues, baietz. Aukera zegoen jartzeko ez irekitzea bide-, osea, ez irekitzea atasak bideoak ikusi arte. Baina, bueno, batzutan eske dauz ikastetxeak eta lekuak non ikusten duten danon artien, ikusten duzue pertsona baten ordenagailuan bideoak danon artien hor ikusten duzue, eta gero zoaz zure ordenagailura, zure lanak egitera, eta jartzen dago ez dituzula bideoak ikusi. Ze zuk bere zure ordenagailuan ez duzu bideoa ikusi, baina lagunen arte, lagunen klaseko klaustroan artean ikusi duzue bideoa, orduen ez duzu zertan berriro ikusi behar, bale? Horregatik ez dugu jarri hori. Itxita geratzen, osea, sinesten duzue. Sí, ikusi dutela, ze bi galdetegiak egiten baditu, ba, eta 10 bat ataratzen dago badau bigarren galdetegian, suposatzen da, ba, ikusi duela. Bale, sin más. Besterik edo amaitzen dut, jarraitzen dut. Txatean ez, venga, jarraitu. Bale eskuak ez ditut ikusten irekita, así que ja joango gara azkenengo zatira. Azkenengo zatia da, osea, ez dakit, errezago edo. Ez da hain teorikoa. Bale, lehen esandakoa, ikastaroaren dinamizazioa. Gogoratzen baduzue, esan dizuet ariketak egiterakoan, feedbackak interesgarriak direla. Idaztea zeozer, ikasleek irakurtzen zuek ikasle asko dituzue, baina ikasleak dauka bakarrik bidaide bat, zuzentzaile bat, o baloratzaile bat. Orduen, berak jaso behar du mezua. Ziur aski zuek ikastaroa egin duzuenean ere jaso duzue zeozer, mezuren bat. Orduen, feedbackaren garrantziari buruz, botatzen dizuegu hemen, informazio apur bet, bale? Eta gero, hala ere, emon dizkizuegu adibidetxo batzuk guri gertatu zaizkigunak, eta orduen adibide moduen emoten dizkizuegu. Erabili ahal dituzue, kopiatu ahal dituzue, zuen zerrenda pertsonala prestatu, bale? Baina adibide moduen, guri ondo bueno, guk erabili izan ditugunak izan dira. Hala ere, zuen zerrendatxoa egin ahal duzu, ez dago arazorik, eh? Gogoratu, isa-isa jartzen duen lekuan, zuen beste osea, a ber, pertsonalizatu apurtxo bet mezua. Bale? Kaixo Kristina da, hobeto kaixo isa, isa, isa baino. Orduen, zein da gehien gertatzen zaizuen arazoa? Bidalitakoa ezin da ireki. Hau da, normalean portafolioa ezin dala ireki. Googleeko sitea izaten bada, horrelako mezu bat ikusiko duzue. Eta, Genialia erabili badu, horrelako mezu bat jasoko duzu. Osea, mezua, pantaila bat agertuko zaizue. Besteren bat erabili badu, ba, bueno, beste aukera, baina ia 90%, irakaslegoaren 90% edo sitea edo Genialia erabili du egiteko portafolioa. Ondo, horrelako mezua agertzen bazaizue pantaila erdian. Edo horrelako mezua agertzen bazaizue, baimenen kontu bada. Orduen, Google hauxe bada, Google Sheetea erabili duela portafolioa prestatzeko. Ba, mezua guk idazten genuen hau zan, zure portafolioan Driveetik estekutako dokumentua ezin dut ikusi, ziur aski baimen kontu bat izango da, nola ez dakigun zer dan, ba, ziur aski. Mesedez, edonork ikusteko moduan jarri, eske ia kasu gehienetan zan horregatik, bale? Esteka apurtuta gitxitan egon da, normalien izaten da baimenen kontu bat. Baieztatu beste nabigatzaile edo inkognito eran ikusgai daudela eta abisaidazu, bai, abisuarena esan nizuen, mezu baten bidez abisatzen diegu. Mezua hemengo mezuaren bidez, Osea, hemengo jan jartzen duzu, edo lehen esan dizuedan moduen zuzentzerakoan, zuzentzen dozue pertsona baten lana, edozein pertsona jarriko naiz berriro, edozein pertsona gainien, pentsa, honen portafolioa ezin dudala ikusi, pertsonaren gainean klikatzen dut, bidali mezua, eta hemen jarritako guztia hartu, kopiatu eta pegatu, bale? Sin más. Bueno, a ber, edo egokitu, zuek nahi duzuen moduen. Eta bidaltzen diozu. Eta orduen mezu baten bidez esaten dizue, ah, ja, ja, egin dut ondo, a primeran. Eta egin baduzu ondo, ya está. Eta hemen baita ere jarri dizuegu bideotxo bat azaltzen zelan emoten diren baimenak Googleeko dokumentuetan. Bideotxo txiki bada, klikatzen duzue, osea, ikusteko, eta ya está. Orduen horrekin, jasotzaileak ikusiko dau, ez badaki partekatzen, hor bideoa ikusita jakingo du zelan partekatzen dan, bidaliko dizue mezu bat esanez, ondo ja badago ikusgai, eta punto. Gauza bera Genialirekin. Hemen dago bideoa, bale? Orduen, bidali dazuna ezin dut ireki, eta hemen dekozu bideo bat zelan partekatu nirekin. Bidaltzen diozue dana, eta ya está. Nahi baduzue beste mezu bat egin, primeran, Baina, bueno, hor ja baduzuenez, hor jarri dizuegu. Baita, daude gero erantzun normalak. Lana egin ostean, pertsona horren lana ona da, bueno, ikusi duzue, gai nota osatuta nota lortu du, eta, bueno, feedbacka moduen, gutxienez ikusteko irakurri duzuela beren lana, jarri ahal duzue, lan ona egin duzu, oso interesgarria, nahi duzuela. Bale? Daude aukera asko, zuek aukeratu bat, eta niri gustatzen zait, honetaz gain, lanari buruzko erreferentziaren bat jartzea. Zer gustatu zaizu? Ez gustatu zait, baizik eta oso interesgarria iruditu zait, jarri duzun adibidea. Bueno, bale. Baina hori ja zuen esku eta zuen denboraren arabera. Ze igual duzue denbora edo igual ez. Baina jakin ezazuen, hemen daukazuela erantzunak emoteko feedbacka eta zuen eskura dagoela eta erabili ahal dituzuela. Galdetzen digute askotan ea zenbat aldiz edo noiz sartu behar zareten zuzentzera edo balidatzea ikastaroak. Nik ez gomendatuko nizueke, ez zoratzeko astean behin sartu eta ikusi. Eta sartu, balidazioak emon, eta punto. Astean behin sartuta egiten duzue dana jarraian, gorde ordu bete edo behar duzuen denbora hori egiteko, eta ja. Gero, galderak. Gehien emoten fak ikusten duzue. Emoten diren, zalantza edo gertatzen diren gauza gehienak. Pasahitzak galdu edo ahaztu egiten dutela, bale? Galdu da ahaztu, txarto erabili, ez gogoratu, bale? Hemen jarri dizuet ze gerta ahal dan. Pasahitzarekin arazoak baditu, zuek sartu horretan, esaiozue, klikatzeko kopiatu ahal duzue hemen dagoen, diapositiba osoa, edo, pasatu jozue zuzenean honen esteka, bale? Eskumako botoia, kopiatu lotura eta bidaltzen diozue pertsona horri. Orduen, gehien gertatzen dena izaten da pasahitza galdu edo ahaztu duela. Bueno, hor azpian, justo sartzen den lekuan, dago leku bat jartzen duela zure erabiltzaile izena ahaztu duzu. Klikatzeko hor eta jarraitzeko pausoak pasahitza berria lortzeko. Esaiezue pasahitza berria lortu ostean itxaroteko ordutxo batzuk, berriro erabili arte. Normalean jarraian egiten du Moodleguneak berak, baina badaezpada ze eukin dugu pertsonak askok, gainera galdu dutela pasahitza, pasahitza berria jartzen dutela, frogatzen dutela pasahitza berria, baina oraindik ez denez eguneratu, azkenean zoramen bat izaten da. Ez dakite ja aurreko pasahitza, osteko pasahitza edo ze pasahitza erabili behar duten. Zaiozue, hau erabili ostean, itxaron 24 ordu eta gero sartu. Eta holan seguru funtzionatuko diela pasahitz berria. Zein izaten da arazo normalena? Egotea, beste Moodlegune baten. Badakizue, zuei ziur gertatu zaizu, gaur gertatu zaizuela, batzuk berdean zaudetela eta urdinean sartzerakoan, claro, eske Moodlegune ezberdinak dira jarri dizkigute oso kolore itxusiak, baina guk ez dugu aukeratu, Osea, itxusiak esaten dut berdea eta urdina eske dira ia-ia modukoak nire ustez. Pena bada. Osea, izenan fijatu, pedologu, Moodlegune teknokurrikulum IP, hau da ikastaro berdea. Moodlegune urdinean bakarrik jartzen du Moodlegunea. Hau berdea da, hortxe dago ikastaroa. Urdina da zuek erabili duzuena ikastaro hau jarraitzeko. Baina berez erabili behar dana ikastaro guztiak egiteko berdea da. Askotan Gure ikasleen artean aurkituko gara saiatzen ari direla urdinan sartzen berdeko pasahitzekin edo aldrebes. Duen, ziurtatu lehenengo berdean daudela. Eta gero, mikrofono hori, mesedez. Nor dago mikrofonoa? Isildu ahal duzue? Bai. Bai. Bale, ba hori. Gero, erabiltzailea eta hemen dekozuez, badaezpada martxan dagoen, apuntatuta zaudeten, bueno, hemen behien dituzue aukera gehiago, bale? Baina guzti hauek Hezigunean matrikulatuta dagoen, ez dagoen, baina, bueno, hori ja suposatzen dut zuen koordinatzaileak eta mentoreek egingo dutela, edo aurrera eramango dutela. Bale, hemen jarri dizuegu zelan egiten den pantailazo bat. Behar bada, behar duzuen, arazoren baduzuelako eta nahi duzuelako zuen, zuek ez, zuen ikasleek nahi dutelako zuekin zeozer partekatu pantailarena. Bueno, ba, hemen dago zelan egiten den pantailazo bat. Baita kit digitalean dago azalduta oso ondo, eh? Zelan bihurtu dokumentu bat PDF-era, nahi badute eskegi euren plataforman, euren portafolio digitalean dokumentua PDF-ean Wordean izan beharrean, nire ustez askoz garbiago eta hobeto geratzen direla gauzak, bueno, ba hemen jarri dizuegu laguntza bat, jakiteko zelan bihurtzen diren dokumentuak Wordetik PDF-era, bale? Igotzeko zuen portafolioan edo edozein lekutan. Zuek, zuen ikasleek, esaten dut. Hemen dagoen guztia, ikusi ahal dozue eta honen esteka bidali ahal dozue arazorik gabe zuen ikasleei edo zalantza emoten dizuen pertsona horiei. Non eta nola entregatu atazak, lehen urten dala galdera, bale? Zelan egiten dan? Ba, zelan entregatzen den, lehenengo aldian erdi galduta ibiltzen dira. Orduan, zelan entregatzen den, non idatzi behar duten, zelan dakiten entregatu dutela, bale, hor jartzen du, entregatu duzu, ze datan eta noiz, bale? Eta bidalitakoa nahi badute aldatu, zelan egiten dan aldaketa, konfunditu direlako, edo edozein, ba, URL-a txarto jarri dutelako, edozein, ba, zelan egin aldatzeko hori. Hemen dago azalpen osoa. <clears throat> Orduan, galdetzen badizuete, gehien bat lehenengo ataza entregatzen dutenean arazoak ukitzen, gero ja, ber, nola da berdin, ez dago arazorik, baina lehenengoan galtzen badira, dauden atazan bertan dauden adibideekin galtzen badira, ba, hau luzeagoa dala, eurekin partekatu. Hemen dago bideo bat, zuen kide batek egindako bideo labur bat, zelan, atazak balidatzeko baten. Bale, ba, hortxe dago, begiratu izue, nahi baduzue era errez batean, eta ja, kontatu dizuedan txapa guzti honekin, hau ikusi ezkero, vamos, super ondo zuzendu, baloratuko dituzue lan guztiak. Beste, nik egiten dudan beste era baten egiten du, baina sistema ba azkenean bardina da. Ah, ja, Momentu bat. Alde batetik, hemen dekozue kalifikazio koadernoa, bale? Espero dut egotea martxan, ez dakit dagoen, ez dut martxan jarri, así que ez dute martxan jarri, ez. Ba, orduen, como si no estuviera, esango diet izkutuan jartzeko. Hor egongo da kalifikazio koadernoa eta kalifikazio koadernoa egonda, zuen notak ikusi ahalko zenituzkete. Baina hala ere, ikasleek nahi badute euren notak ikusi, edozein momentutan, sartu beharko ziran, momentu bat, ez da hau nahi nizuena erakutsi. Bai, barkatu, bueltatu behar naiz momentu bat, Sartzen dira, eurek entregatutako atazan, adibidez hau, entregatu ostean, agertuko zaie, hau da beste ikuspuntu batetik, bale? Baina ikaslearen ikuspuntutik, entrega egin duenean, hemen agertuko zaio botoi bat, zuzenduta dago, klikatzen badu ikusten du bere nota. Arazorik gabe. Berez idatzita urtengo zaio hemen ere. A ber, itxaron, ikaslearen ikuspuntutik erakutsiko dizuet. <clears throat> Bale? Hemen, bidalketa egoera eta kalifikazio egoera. Kalifikatuta dagoenean hemen urtengo zaio gai, ez gai, osatuta, ez osatuta dagoena. Hemen dauka zuzenean bere nota eta ze balorazioa jarri diozuen errubrikan. Bale? Ikusiko du edozein momentutan nota guztiak ikusi ahal izango ditu. Eta azkenik, ia azkenik, hemen egin dizuegu taulatxo bat azaltzen, ze ariketak edo ze atazak entregatu behar dituzten. A1 mailan aurkezten direnak, A2 mailan aurkezten direnak modulu bakoitzean. Hemen dago ataza guztien laburpena, hau da entregatu behar dutena, bale? Ikusten duzue. Lehenengo ataza irakurketa errazako ariketa bat egin behar da. Eta bigarren moduluan dago ere foroaren iruzkina egin behar du. Osea, hau jarraitu ezkero dakizue zer entregatu behar duen momentu bakoitzean, ikasle bakoitzak segun ze modulua entregatzen duen. Bale? Ikusten baduzue, bueno, hor dakozue dana, lehenengoan, norbanako portafolioa egin aurkezpena batekin, A2 mailan. Selfie for Teachers burutu behar du, Selfie for Teachers aplikazioa ematen duen informazioa P D F-an igo eta hausnarketa bat egin behar du. Ez badago hausnarketa A2 mailara aurkezten bada ez dago amaituta ariketa. Lehenengoan bai P D F-a bakarrik igortzen du, baina A2 mailara aurkezten bada hausnarketa egon behar da. Osea, urdinez daukazue ezberdintasuna A bat eta A2ren mailaren artekoa, bale? Zer hemen idatziz egiten dute, baina hemen ja, jo, A2 mailakoak dira, podcast bat aurkezten dute, eta aurrera, bale? Hor dekozue, zer dan, ba, zuen erraz, ba, hori errezago ukitzeko dana. Hemen baita ere kit digitala berriro ere duzue, oso importantea, ze kit digitala oso importantea da aplikazio guztia daudelako, lehen azaldu dizuet non zegoen eta zelan aurkitu ahal dituzuen gauzak, bale? Eta ya está, bale? Orain zuen txanda da, zuen zuzenketak eta zuek nahi duzuen guztia egin ahal izango duzue. Eta orain, galderak. Azken galderak. Miriam, esan. Orain. Baita agertu da, eta eskertzen dut Josemarik esan duena, ez da, foro hau da, bakarrik prestakuntzarako, bai? Baina, bueno, agertu da hor bidaide bat, eta bidaide horri, ba, bueno, ikastetxe horretan nire bitartekaria den horri nik esan nion, ba, bueno, oraindik baldintzak ere ez zeudela oso argi, ez da? B bat lortuko zutela eta hori guztia, eta, ba, bueno, gero ere ez esateko aukera zeukala, bai? Hori ere argi azaldu nion, ikusteko zer zegoen eta prest bazegoen, ba aurrera. Esperientzia lortuko du, B bat maila lortuko du, eta horixe. Baina eskertzen dut eta uste dut foro hau dela horretarako, eta bihar jarraituko dugu, hitz egingo dugu honetaz, bai? Eskerrik asko. Esandakoa barkatu, erakutsi dut, baina korrikan erakutsi dut, ze eske, teknikoen adibideak eta ez nituen, ze dago sobre la marcha ikastaroa orain, eta orduan normalean eukitzen ditut ja adibideak izenak tatxauta eta dana, baina eske ez nituen adibideak orduan sartu ditut hor, baina korrika batean erakutsi eta kendu ditut, eta ja está, barkatu. Eta bueno, ez dut gauza handirik erakutsi, izena eta ja, baina hori. Bale, bale, eskerrik asko. Eta egia. Kronogramarena, nik erakutsiko dut, ala Josebak erakutsiko du, ala Erakutsiko dut, bai. Eta azaldu baita ere. Bale. Azalpentxo bat behar du. Bai. Amaitu ikastaroarekin gero joeteko beste gai horretara. Ikastaroarekin, a la una, a las dos. Ba, eskerrik asko guztion partetik, hor dekogu Ainhoa, hor dekogu Nerea, Jose Mari, Jose Luis, eta Txomin falta zaigula, dala gure partaide bat ere. Eta, bueno, ba, eskertzen dizuet guztioi hor egotzeagatik, eta guk gure aldetik, ba, ya está, ikusiko dugu orain Josebak bidaltzen digun, jarriko digun kronograma, nik ere ez dakit, ze gure kasuan, eske bakarrik arduratu gara formazioaz eta hori, baina de paso enteratuko gara detaile guztietaz, orain Joseba kontatuko dizuela, bidaideen ibilbidea, bale? Bueno, Eskerrik asko guztioi. Bueno, labur, labur, Gero, txatean jarriko dut lotura, dokumentora, zuek ere dokumento hori eduki deizuen, bale? Deskargatu dezazuen, eta baina, bueno, printzipioz partekatu egingo dut, eta azalpentxoa emango dizuet. Ikusten da, ezta? Bale, ba, hor daukagu, ba, hori, zenbatuta, osea, nolabait, prozesua zenbakiz, adierazita, bai? Orduan, hor bat zenbakian dago kursoaren hasiera eguna, otsailaren 13an zabaldu zan, beraz, imaginatzen dugu ja jentea hasiko zala ja, Moduluak aztertzen eta baita ere atasak egiten eta entregatzen eta abar. Beraz, orain dela hilabete pasatxo ja martxan dago, eh? Beraz, dagoeneko, ba, atasa desente egongo dira ja zuzentzeko. Bale, gero, hemen, bigarren puntuan jarri genuen bidaideen esleipena, bale? Hor, epe bat jarri genuen zuen figurak nolabait kaptatzeko eta bidaide rol hori emateko, bale? Martxoak 17. Beraz, hori da joan zan, ostiraleko data eta, ba, bueno, data horretara arte, izena eman zenutenok, ba, hori, gaur egunean, ba, bidaide rol hori daukazu. Ados? Gero, aste honetan bertan, hor hirugarren eta laugarren puntuetan, adierazten dana da, astelehen eta astearte honetan izan dugu bidaideentzako, bai Curridigiko bidaideentzako, bai zuentzako, hori, B bat, akreditazioa lortzeko, zera, formazio bat. Ados? Behar bada zuetariko batzuk egongo zineten bertan, no? Baina jakin behar duzu, ez dakit honen inguruko, ze informazio daukazuen, baina zuzenketa lanak egiteagatik, B bat maila lortzeko, zera, aukera izango duzue, bale? Formazio komplementario osagarri batekin. Formazio hori aste honetako astelehen eta martitzenean asteartean egin da, baina ekainean beste saio bat egingo da. Ados? Hori, honen inguruko informazio gehiago emango dizuegu, data heldu baino lehenago. Ados? Baina hori, imaginatzen dugu informazio mentoren bitarteko, informazio hori jasoko zenutela, bale? Bidaide lana egiteagatik, ba, B bat akreditazio, hori lortzeko bidean, zaudetela. Ados? Gero nahi badozue, ba, galderak egin honen inguruan, bale? Saiatuko gara erantzuten eta, eduki ditzakezuen, zalantza horiek argitzen. Bale, gero, bosgarren puntuan gaurko eguna agertzen da, saio hau agertzen da, Azalpen jardunaldia. Gero, hemen seigarren puntuan agertzen da hor maiatzak 24, hori da hobesten dan data bat ez da derrigorrean bete beharreko data bat, eh? Eta hor, data orientatibo batzuk ematen dizkigute hemen, ba, apur bat gure lana hobeto antolatu dezagun, ados? Baina erreferentziazko datak dira, eh? Orduan, maiatzaren 24a hobesten da, batetik eta, osea, bat, bi, hiru eta lau garren moduluetako zuzenketak egiteko. Ados, da hori, esandakoa, data orientatibo bat, eh? Zuei apur bat lan hori, antolatzen laguntzeko. Ados? Gero, ekaineko azken astean, hori lehen aipatu dugun B bat formazio osagarri hori, bideratzeko beste saio bat egingo da. Hori zazpigarren zenbaki horretan agertzen da, eta gero zortzigarrenean beste erreferentziazko data bat, ematen da, eh? Ekaineko azken astea proposatzen da 5, 6 eta zazpigarren moduluen, atasa horiek zuzentzeko eta bukatzeko. Ados? Edozein modutan, kursoa ez da itxiko uztailaren 3 arte. Hori hor agertzen da. 9. puntu horretan, hori agertzen da. Kursoa bukatu egiten da. Hau da, itxi egiten da plataforma. Eta printzipioz irakasleek, parte hartzaileek ezin izango dute, atasa gehiago entregatu. Ados? Gero ja, 10. puntu baten ja, iraila eta urria aipatzen dira, eh? Eta hemen jartzen duenez, irailaren lehenengo bi asteetan, ba, zuzenketekin jarraitzeko aukera izango duzue. Ados? Ez da bukatu, lehen egon da galdera hori. Ia uztailean lan egin beharko duzuen, zuzenketa, kontu honetan, ba ez. Eh? Ze hor kontemplatzen da irailean, iraileko, lehenengo hamabostaldiza zuzenketak, amaitzeko. Eh? Gero, hor kontemplatzen da hirugarren, astea, iraileko hirugarren astea erreklamazioak kudeatzeko, balizko erreklamazioak kudeatzeko tarte bat. Ados? Erreklamazioak bideratzeko protokoloa, momentuz ez dago prest, baina egongo da, osea, parte hartzaileek, ez badaude ados zuek, edo guk egindako zuzenketekin, Erreklamatzeko epe ofizial bat zabalduko da. Bai, hori araututa dago, osea, legez egin behar da horrela. Beti egon behar da erreklamazioak aurkezteko epe bat. Eta ja, urriaren lehenengo astean, azkenengo akten sinadura, hau da, balidatu, osea, prozesu guztia bukatutakoan eta parte hartzaileen egiaztagiriak eta abar, eta akreditazioak, nolabait legeztatu ahal izateko, akta batzuk sinatu behar dira, akta ofizialak. Bale? Formazio guztiak, formazio guztietan gertatzen da hau, formazioa bukatutakoan, nolabait, egiaztatu, balidatu, sinatu egin behar da. Ados? Dokumento honetara heltzeko lotura, txatean jarriko dizuet, eh? Zuek ere eskuartean, eduki dezazuen, dokumentu hau, kronograma hau, zuentzako erreferentzia baita. Ados, galderarik honen inguruan? Galdetzen nuen ia zalantzarik daukazuen honen inguruan, zeo zer galdetu nahi duzuen. Bestelan, orain zalantzarik ez badaukazue, baina, bihar etzi datorren astean bai, guri galdetu eta hor apur bat, mentoren bidez, baina atzetik ibiliko gara gu ere honen jarraipena egiten. Zalantzarik? Kaixo. Bueno, bai. Nik, honen inguruan, ja, hau da, dago ja, eta bai ala bai, kronograma hau, esan nahi dut, ez da, ez finko, ja. Printzipioz bai, kronograma bat behar da, bestela prozesua eskuetatik eskapatzen zaigu, orduan behar dugu kronograma bat eta referentziazko data hito batzuk bestela. Bai. Bai. Nor zara parkatu? Ez zaitut ikusten. Ni naiz, Itziar Goiena Zarauetik. Lanbide heziketakoak gara eta, ez daukagu informazio askorik eta nahiko galduta gaude. Orduan, behin, hau ikusita, gu behar dugu, norekin hitz egin behar dugu, gure zalantzak, argitaratzeko, nor den gure, a ber, nori. Bai, Gure diogu. esango dizuegu, Itziar. Ordenatuko dugu eta esango dizuegu eta erreferentziazko pertsona bat gutxienez eukingo duzue. Ados? Baina, eske hau dago ja, jendea dago lanean eta gu behar dugu ja, osea, ez. Bai, bai. Esan nahi dut. Bai, laster barru eukingo duzue, jasoko duzue informazio zuzena eta Bai. erreferentziazko pertsonen izenak eta kontaktua. Ados? Bai, eskerrik asko. Hor badago galdera bat txatean ikusten dut. Uztailaren 3an ikastaroa Moodleen desaktibatzen bada ikasleek zuzenketak noiz eta nola egin daitezke. Ez, ikasleek egingo dute itxita modulua, ezin izango dituzte printzipioz entrega gehiago egin. Bale? Baina zuek irekita eukingo duzue. Ez dakit, ez dut ondo ulertzen galdera. Ikasleei printzipioz ixten zaie, plataforma, ixten zaie uztailaren 3an. Eta ordura arte entregak egin ditzakete, baina hortik aurrera ez. Barkatu, nik Ados. esango dizuet. Ez zaie ikastaroa desaktibatuko, ikastaroa jarraituko dute aktibatuta ukitzen, baina ezin izango dituzte entregarik egin, baina ikusten dute ikastaroa bardin, eta hor notak ikusiko dituzte arazorik gabe. Baina ez daukatena, ez dutena eukingo da, gauza gehiago entregatzeko aukera. Ikastaro hau irekita jarraituko, ikastaro esaten dut urdina, osea, berdea, egingo dutena, teknikoena, eta, bueno, guztia, edozein ikastaro. Jarraitzen dau irekita kontsultak egiteko, ze zuk zure lana egin duzu, eta igual hemendik ikasturte erdian nahi duzu berreskuratu zeo zer, edo bergogoratu edukiren bat, osea, eskura eukingo dute, danok sartu ahal izango dira. Ba, eta hor Eiderrek galdetzen du, ia uztailean, zuzenketekin, jarraitu dezakezuen, bai, jakina. Zuek irekita eukingo duzue. Nahi baduzue oporretan, zuzenketak egin. Printzipioz zuek irailera arte irekita izango duzue. Ez horregatik. Galdera gehiagorik? Bai, barkatu. Bueno, ez dut ulertzen oso ondo, irailaren 3 arte entregak egin ahal ditzakete ikasleek. Bai, eta gero guk, bidaide moduan zuzendu ahal ditugu eurak egindako entregak, irailera arte, ezta? Bai, eurei, osea, eurak printzipioz entregak egin ahal izango dituzte, uztailaren 3 arte. Bai. Eta gero zuek irekita eukingo duzue plataforma, zuzenketa lanarekin jarraitzeko, irailera arte. Hau da, irailaren, lehenengo 2 asteetan ere aukera izango duzue zuzenketak egiten jarraitzeko eta bukatzeko. Bai, baina gero, guk zuzenketaren bat egiteko esaten badiegu ikasleei, haiek nola egin dezakete zuzenketa hori tarte horretan? Hor aurreikusi dezakegu, eurak, entrega horiek, pendiente dituzten entrega horiek egin ditzaten, ba, tarte batez ireki daiteke. Ah, bai, Plataforma, ireki daiteke. baina hori nik ezin dut hori bermatu momentu honetan hemendik, ze hori da beste norbaitek hartu behar duen erabaki bat, ados? Bale, bale. Baina posibilitate hori badago. Bale, bale, ederto, eskerrik asko. Ez horregatik. Besterik? Bale, ez badago besterik, nik amaitu dut. Gero, barkatu, Jose Mari, saioa grabatzen ari da, ezta? Dinote, ba hori, euren, ba. Bale. Oso ondo, eskerrik asko, Jose Mari. Bai. Venga, ondo izan, agur. Venga, agur guztioi.